irabazi arte podcastera, aspaldiko latz, zer moduz? Aspaldiko? Ezkara banatzen ez da komunera joateko ere, nora? Bueno, ez da inbesterainoko izango, ez? Nik ez zaitut behartzen, nirekin egotera. Bale. Bueno, aurkeztu gonbidatua, nora? Zerratkazu, presa ikastera joateko gaur ere? Nora? Bale. Aurkeztu egingo dut, bai. Bueno, gaur gurekin gonbidatu berezia daukagu. Ane Urresti, ongi etorri. Kaixo, zelan? Kristan ilusua etxitxe meneotiaz benetan zuekin, Kristan ilusioa. Eskerrik asko etortzagatik. Eskerrik asko zuei benetan. Bueno, agian zuei pixkat arraroa egiten zaizue, gonbidatu berezia delako, baina aurten set aldatu dugu, den aldatu dugu, eta gaurkoan eduki sortzailea daukagu gurekin. Ane eduki sortzailea da, mutrikuarra, baina zuk ikusentzunezkoak ikasi zenituen, ez? Bai, hori da, nik ikusi nagoen ikusentzunezkoak, eta, bueno, eduki sortzaile esan dezu azkar, baina ni bain nahi moldatzen kontzeptu horta, benetan ez dakit eduki sortzaile, bueno, ni saiatzen nahi edukisa sortzen, basikamente, eta, bueno, orokorrean ikusentzunezkoak ikasi noan, eta, ikusentzunezkoak sortzen dut, orokorrean sortzaile eta komunikatzaile identifikatzen nahi, más o menos. Eta zergatik hasi zinen mundu honetan edo? Neri beti guztabu izan zate edukisa sortzia, eta nire ingurukoentzat grabatzen betiko bideoblog, ez dakizen, beti zaten ni youtuberra nahi izan, beti danik. Baina, enitzen atraibitzen pausu ematea, eta inoan bideo bat, grabanon bideo bat, zala makarroi mozorro batena. Eta, karo, niri me enkanta karnabalak. Eta inoan mozorroak makarroiena, eta birala intzan, ez dakizela, aiauzan pidioa jendena, eta jendia esatenan, esortu edukisa bain disfrazak edoze, eta zinitzen edukisa sortzen, eta beste gabe junitzen sortzen, eta ikusi noan arte jendiai guztago etxezakola, eta hor ja zinitzen jarraikortasun batekin altzatzen bideoak eta bar, eta gaur egun arte, de repente, jendiak eduki sortzaile bezala hartzen ditxela, osea, horrekin nahi flipatzen. Eta makarroien mozorroana noiz hasi zan? Ba, izan zan, igual, 2022 edo, baina ez da hortik, enitzen hasi hortik edukisa sortzen jarraikortasun horrekin, izan zan, altzanoan bideo hori, mozorro dana etzen, nik ezkoz dana, eta gero ja, ez dakit, egun batzuta intzan birala, eta ja hortikan eoze eduki sortzen dut, ez bakarrik, nire egunerokotasuna orokorrian. Niko hain dela gutxi bideo bat ikusi nun mozorroen rankin baten ingurun, kontatzen zein izan zian zure mozorro gogokoenak, nola deskribituko zenuke hordaz aparte ze motatako edukia egiten dezun? Ez que askotan ez dakit horri erantzuten, ez dakit, nik uste naturalki, ateatzezatena egunerokotasunean pasatzen bazat gaur, behandu aia nahi lanea ez dakize hartzet kamaria eta beste gabe desahogau etxe nahi. Nire kuadriako zu kuadriako ibisaltze juzun bezala igual audixo bat, nik hori hartzet bideoa grabatzet eta sari eta altzatzet. Eta asko bai da nire dramak, nik egunero dakat drama bat, beti zehose pasau hartzat ez dakat egun lasairik, orduan hori grabatzet eta altzau etxet eta ematen danez jendiak ikusteo, osea, pozik. Egunero igotzak ematen izu, ez da, igual beharra edo igotzeko, edo ez duzu beharrik ikusten egunero bideo bat igotzea, askotan esan dute, birala egiteko egunero igo barrituzu bideoak, edo... Bai, askotan esaten da hori mitua. Nik ikustetenien altzatzet, nik baldin bakat egunean 3 bideo grabatzen bet, momentuan altzatzet berdintzat, ez dut etxen hori pentsau egunero zerra altzau edo, baina baidoz, eduki sortzaile batzuk pentsatzeguenak zehazki zer grabau egun bakoitzian, eta hori mito hori zateuena, azten bazea gaurtik aurrera egunero altzatzen gizurra da. Zada gizurra, altzatzu jun ondo, o ez, altzatzu oso gaizki jun. Nero ustez da honena naturalki atatezatzuna grabati eta altzatzia, beste gabe, pentsau gabe, ze egunetan altzau, presio hori euki gabe, nik ez dakat berez biharrik altzatzeko, baina grabatzetena, normalean nire egunerokotasunana grabatzet. Eta grabatzeten hori, ikustetena goi dauala onatena konpartitzet, eta batzutan gustatzen da, bestatzutan ez, eta normalena da, osea... Zuk eduki euskera zitezu eta bereziki TikToken, ezta? Bai, hortik hasi nintzen hasiera baten, hasi nintzen TikToken, oain Instagrama ere zabaldu nahi, ze nahi noan beste edade batzuta jau ere, ze adiz nire lankideek esate ziren, joan ez, nik ezin ikusi zure bideoak, ez dakat TikTok, ezan, bueno, beti eman izan ditze bi hori Instagrama ere zabaltzeko, nertza beti izan da oso pribaua, baina, ezan, bueno, Instagramea ere hasiko nahi edukisa altzatzen, eta ia bazenena heltzen nahien, eta ia gustatzen dan euskera sortzen dut. Ze, bueno, nire egunerokotasunean euskera etxet nahi mutrikuarra, nik ez dakit erderaz, benetan ez dakit. Orduan, hori da altzatzen dutena euskeraz, eta saiatzen nahi, naiz eta batzutan zaila izan,
euskeraz, baina euskal kulturia bultzatzen baitxa. Ze ez da bakarrik euskeraz etxia askotan hortan faiatzetela ere, ze nire egunerokotasuna naizta euskeraz izan, dana ez da bakarrik euskal herrixan gertautako edo euskal kulturiakin loturia dakana. Zaiatzen nahi gero eta geixo hori zabaltzen, ze horrekin bat etxet, baina nik uste danetatik altzatzen dutela, baina beti euskeraz, bai, hori bultzatzen. Zuk TikTokaz aparte lan itezu? Bai, nik Miluzen etxet lana. Bai. Nora! Miluz, Pila gustatzen zait. Bai. asko, egunero. Ez que Miluze... Ikasi beharren, Jeroglifikotan da, Bai, onena. benetan. Gonbidatu indar gaituzu. Etorri benetan. Mimikan ere oso ona naizeolat. bai, ez que zu oso espresiba, oso espresiba ez da, Zehatze bai. zatzu pilua, Bueno, agian, elkarrekin joan gaitezke. Bai, Etorri bixot. zu gogoak eta nik burua. Danetatik bihar da Miluzen, bai. Eta nola da Miluzen lan egitea? Oso guai do. Osa, ni azkenean kainean gradua honitzan ikusentzunezko tatik, osa, buka honan karreria, gradua honitzan, eta botanon kurrikulumak botatzen hasi nintzen, eta kriston suerti eukinoan, eta Miluzen hartu ziren. Ni gestionatzen dituz Miluzeko sariak eta bar, baina noi bertan egunero redakzioan, kriston lantaldi redakzioan galderak preparatzen, saio horrek aurrea eramaten, eta da pasada bat Miluzen eotia. Osa, niri pilo guzta ezat, pilue ikasten dut, ze geure artean ere galdera botatzen geha, probatzeko eta barra ber no arte dakigu, no arte ez. Osa da, fantasia bada benetan Miluzen lana etxia. Eta zu egon zara Miluzen parte hartzaile bezala? Bai. Eta zen Justo. Osa, oenala, igual ja 3 urte. Egonetala Miluzen, junitzen ere pizukidiakin batea, Nora, eta enginu ridikulo bat, Nora ditzen dira. Enginu ridikulo bat, neskak. Ez da gizela, bi saio aguantau ginen. Eukein kriston suertia, bueno, nik nahiko ondo inoan, tribuaren berbak inoan oso ondo, eta pasau ginen. Ez dakik guztela, baina ridikulo bat. Oain dio, ez hartu nintzanian lanian, zan isuen bai, nion nintzan Miluzen, akordau etxe zian ridikuluak. Osea, gaina momentu hortan hile Rosanakan. Ala. Rosa... Bai, baina nik geixo, nik dana. Hile dana eukino. Dana? Ai, aman, erabazaroan ematen diren krisiak, Bai, ez? totalmente. Hori fezango nuen, bai. Wow. Eta etxekoek apuntatu nahi baldin badute, eta guk zer egin behar da Miluzen apuntatzeko? Ba, super erreza. Edo Instagrametik idatzi, edo telefonua do, eta berta idatzi, eta parte hartu besti gabe. Wow. Ikasi egin behar dugu, Bai, Hori, lehen praktika hoen bizue, jakimizue dinamikak eta bar, eta gero agertu. Hori badakigu, dinamikak jazta. Listo. Ikasi. Praktika... Agian datorren urteko podcastean, dinamika berriat sartu dezakegu Miluzetik. Jeroglifikoa. Jeroglifikoa. Behi dago. Eta zu egon zaitezke sekzioa egiten, ikusiko dugu. Ni. Ez? Bai? Ale izan. Bueno, egia da, hori bertan lan egiteko ikusentzunezkoak ikasi dituzula, baina gu momentu berezi batean gaude, bigarren batxillergoan gaude, zu pixka bat helduagoa zara, eta guk ez dakigu zer ikasi nahi dugun, eta presio garrantzitsua daukagu honekin, olatzek bereziki, baina nik ezakit unira joan nahi duan edo ez, eta galdetu nahi dizute azuk nola kudeatu zenuen hori ikasketak egin ezen dituenean. Nik ino ez da deuki argi zen nahi noan ikasi, ze nik ikasi noan letraren batxillergoa, eta ulertzete presioa zenik oso gaizki paso non. Osa, nik azterketekin pasatzenan oso gaizki. Izan nahi pertsona bat inoizak guztau ikastia, osa, beti izan nahi zuber langilea, baina gero azterketa juten izan eta blokeo gutxen izan, osa, noan jakitzen zela gestiono azterketak, eta orduan oso gaizki paso non bai selektibidadian eta bai erabakitzeko garai hortan. Ze ni bai akordatzen nahi nire inguruko argizakien zen nahi zeuen, denboratik, gaina bazakixen sartuko ziala beste batzuk ez, baina helmuga horrekin ez, edo helburu horrekin bazakixela zer nahi zeuen. Eta ni banakixan guzta ezatela, antzerkisa guzta ezaten kamara aurrian egotia, baina noan ikusten aukerak zeintzu zian. Hasi nintzen arte behidatzen, eta kontura nintzen kazetaritza pilo guzta ezatela. Eta hasiera baten kazetaritzan joaien etxea. Baina gero hasi nintzen ikusten, eta derrepente bilonan ikusentzunezko gradua. Eta ezan horrezkenerik, guzta ezat kazetaritza, baina pilo guzta ezat zorkuntza mundu hori ikus eta entzunezkoa. Osa ez bakarrik kazetaritza mundua. Eta horreitxuz hartu nintzen ikusentzunen, baina esan izan bat erreza. Oso gaizki pasa honoan presiopian, da munduko egoera itxarrenean jartzia, bai ingurukoak jartzen dizuen presio hori nahi edo nahi ez, baina zeuk zeure buruei jartzen diozun hori, irutzezat benetan oso gogorra dela. Nik usteet, bigarren batxillergoko edo lehengoko urte horrek izan diala gaizkixen gestion hau deten urtiak. Presio hori da... Eskin normala da, presioa, ez dakit, ez duk uste, helduen gandik edo gazten gandik datorrela presio hori.
Nik uste orokorrian dala. Azkenian ipintzei gute, erabaki bizu zeo, jain bizu, ze bestelaia atzian gehatze, zea beti dakau presio hori ere unibertsiadea junbiar gala. Osa, mila aukera doz, aldeu beste oze aukera, beste oze ibilbide, eta ez doz eta makarrik unibertsiadea. Eta ebai, nik uste importantiena aldura lasai hartu. Bizitzia luzia dela eta ez dakau lasetan 17 urtekin erabaki hori hartu. Osa, ni unibertsiadean 17 urtekin sartu nintzen. 16ekin erabaki behar izan noan. Osa, 16-17ekin. Iruditzezat, erabaki hori hartu behar izati edade horrekin, ez dala biharrezkoa. Aldu, lasai hartu, pentsa ondo, eta benetan dakizunian zerrein hor hartu erabakixa. Ez tozetan dana azkarrein, dana presiopian, gauzak lasaixo hartu bihaia, ez errazak. Ze orokorrian nik uste gizarteak etxigula ritmo hortan sartzia eta erabakixat ja hartu biharra, eta erabaki ona, eta ezin dezu fallau, ez da nian hola. Gauzak ez hola, eta aldezu mila bider fallau, eta gauzak lasaixo hartu bihaiala. Bai, eta askotan pena bada, ze igual ez da bokazioagatik aukeratzen karrera, igual ez bide zuzena delako, ez? Gure kasuan? Bai, nirea totalmente izan zen. Bueno, nik uste gaur egun gero eta gitxio eta gaur egun, segun ze familia eta segun ze inguru, baina nik uste gero eta suerte gehiago dakaula, milei bilbide berrixak sortu dialako, eta badozela aukerak eoze erabakitzeko, eta nirea bai izan zen bokazioz, nik espada bokazioz, ez dakit zela halko noanen lan. Zenik egunero nua lanea, baina gogoak eguten lanean nik bizi etxetori eta mila proiektukin aurretik eta hori da benetan guzta ezatena. Ze azkenean ezatzuna gustatzen hortaz etxia lana, nire ustez da egunerokotasunean ezea lapozik bizi benetan. Guztez. Eta zer esango zenioke adibidez, erabakia argi ez duen pertsona bati, ze igual esaten duzu erabaki behar dela gustatzen zaizuna, baina ez bazaitez zer gustatzen? Hori egisa da, ezken eri pasau zaten totalmente. Nik ustet gauza probatzia, baina ez pasea gai erabaki hori hartzeko ez hartu momentuz. Osea, gauzak ez dira hartu behar presiopian. Egon lasai. Ikusi benetan lehen ez autu zeure burua, zeintzean. Hartu urte bat eo bizundanak. Nik neuk nire ane horri esango nion bintzat, lasai hartzeko, aiauko dala naizun hori, gustatzezatuna seguramente bilauko zula, eta ez tola zetan jain. Nik hori izango zen, esango noana. Osa, bai, entzuten ari diren guztiei, eta gure egoera berdinan daudenei, eta zuk ere entzun. Bai, guk bereziki gertu ikusten dugu hau, ze niri gehien larritzen hauen adibidez da, akatsa egitearena. Ez, aukeratzen badu eta ez bazit gustatzen, pentsatzen dut, ez da ezer pasatzen, baina igual etxekoek esan dezakete. Bai, baina ja hasi bazara, bukatu egin bertzu, eta hori da gehien larritzen hauena. Nik uste gure ingurukoak matxe bai gute eta benetan nahi begoe gure onena, bultzaubiari gutela erabakisak hartuz gero ere atzea hueltia beti dagoala. Osa, ez da mundua bukatzen, sartzen batzean un batzen edo hartzen bazu erabaki bat, ez da naguztokua. Osa, ez da pasatzen beti aldain atzea eta oso zilegi dala hori etxia. Bai, eta mila gauza dela unibertsitatetik aparte, esaten da, igual unibertsitatera ez sartzen, ez da gitu, akatsa edo bintzat etzarela gai izan hori lortzeko eta badaude hainbat gradu. Bai, graduak, eoze ikasketa, eoze kurso, eoze aldela hain, ez dala dana unibertsiadia. Naiz eta horta bidera beti, emateu bakarri bide hori dagoela, 1002 Eta zuretzat, unibertsitateak nola lagundu dizu zure hazkunde pertsonalean edo zure ikasketak nola aldatu dute zure izaera? Nik, bueltatzen nahi, unibertsiadeko lehengo urteko ane horta, edo zuen kasuan bigarren batxillergoko horta, eta esango noan totalmente aldau nahiela. Osa, oso desberdina nahi, niri asko lagundu hitz, neure konfiantzia hartziak neure buruan. Ze azkenian, sartzezean momentuan leku baten jendeanak zure berdina dakala gustuko, edo ikusten dezunean benetan balixo dezula hortako, eta motibatzen dizula egunero juteko, eta esateko, bai, hau gustatzezat, eta egunero ni joa benetan gogoakin, ze nahi lortu. Eta nik uste asko aldau nahila hortan, neure buruak kiko dakaten konfiantzan, eta sorkuntzan ere, zeneri pilua lagundu zian sartzia karrera baten, nire inguruko jende dana zana, ebai, prozesu hortan sartzeko prest dagoen jendia, proiektu berrixetako prest dagoen jendia, eta nik egin dituten lagun honenak unibertsiadekoak izan dira. Azkenean, kuadriakoak ditugu, baina kuadrian bakoitzei gauza diferentia gusta dezaku,
eta oso desberdina da. Osea, azkenean batzia jendeak imenetan danok antzekotasun hainbeste dakaunak, nire ustez hori berezia da. Neri asko gustatzen zait pentsatzea ere, zentzu honetan esan dezunari lotuta, ona izango zarela gustatzen zaizun horretan. Gehiago saiatuko zarelako, ez? Orduan horrek pixka bat konfiantza eman dezake. Gustatzen zaidan horretan saiatuko naiz eta horretan honena izango naiz. Orduan bilatzea beti gustatzen zaizkigun gauzak. Eske ordo motivazioa, ez? Osea, benetan gustatzen bazaku, ordo motivazioa aurreatatzeko, lana hobeto etxeko, proiektu berrixak hartzeko, azkenean espasako gustatzen zabizor lanian, baina edo ikasten, baina espasos gustora Guztiz. Bai. Ez? Bueno, superinteresgarri, benetan oso baliogarri, eta... Guretzat eta etxeko entzatere. Bai, eta orain, unibertsitatea aparte, Zer dakazu? sekzio berri bat. Iritsi da momentua. Noren sekzioa, bera da jaun da jabe. Bueno, elkarrekin egiten dugu. Azalduko dizut pixka bat nola egiten dugun. Gure sekzio berriak lehen ukituan du izena, ja ez da hain berria, baina guk galdera batzuk prestatu ditugu, egunerokotasunean bizitzen dituzunak, eta baloia eskutan daukazunean erantzun behar duzu, eta olatzi pasa beharko diozu baloia. Galdera azkarrak dira eta guk erantzun azkarrak behar ditugu. Vale, a ber zela gestionatzen, zenita baloiak... Probatuko dugu. Super ondo gestionako duzu. Bai. A ver, proba. Bota. Guau, superraro! Listo, ya está. Superraro da ni baloi batekin ikustia, Ba, Ez da betxo. kauzeta... Bueno, vale. Baina, Perfecto, gauza gestionau biet, erantzun biet galderak eta Erantzun erantzun eta baloi gero hartu. bota. Bai. Vale, erantzun da bota. Hori da. Perfecto. Aldi beren, listo. Eta ni prest, egon naiz. Venga, Venga, baina ba. bota altu, Bai, altu botako et. Vale. Ondartza edo mendia? Ondartza. Zure referentea eduki sortzaileen artean? Ez dakat. Festan ateratzeko tokirik onena? Mutriku. Kirol gustokoena? Arrauna. Gomendatuko zenuken liburu bat? Ez dut irakurtzen isei, ze barka Pasta mota gustokoena? Honek, zeladia. Tio, zeladia. Tortellini? Ravioli? Honek, neska. Makarrone? Ez dut tortzen izan. Abeti! Tagliatelle? Neskak normalak. Makarroiak? Ez, hola Tallarinez. Zala de pasta motatzen ez una kolorina. Lasuek! Mariposa? Lazos! Ai, Bueno, Dana. inork ez dakien gustatzen zaizun zerbait? claro. Hannah Montana. Hannah Montana asko. Bai. Zodiakoaren zeinuetan sinisten duzu? Asko baina ez dakat ideaik. Telese gogokoena? Irabazi arte. Eta zure izaera deskribatzen duen hitz bat? Bastante random. Vale, listo. Bueno, oso batera da. Pila guztauzat sekzioa, baina ez dut ondo gestionau, Osea, baloia gauzazko, erantzun asko. Zaila da. Baina, bueno, Gezurre, super ondo presiopean indazu. dago. Bai. Noiz behin guk egin berko genuke. Bai, Nora? Bai. Agian azken atalean edo egin dezakegu. Bai. Hala izan, Ola, elkarre erantzutzen, bai. Hemen guk bakazik. Baina galderak izan bila maz saltzeoa, ez? Egia da. Ze nik uste bibider ez dezula pentsatzen erantzuna. Egia da. Orduan dago guai, ze lehengo okurretzezatzuna botatzezu direktamente. Guztiz. Vale, Bai. ba. Podcasteko sekziorik Hurrengorako. onena. Bueno, egia da, olat, galdera nahiko bereziak esatu dituzula, Profesionala, nahi? Profesionala zara. Nahiko random batzuetan, baina ondo. Eske, horrek egiten dio gure gomendatuari pentsatzea. Egia da. Ari egisa da. Hane pixka bat xokean gelditu da, Bai, zure galderarekin. ni pixkat gaur, pixkat... Tailarin geratu zen. Enakixan pixka bai, enakixan gurreko galderia zein izango izan da, bai, ondo daz galderak, gustauzat. Eskerrik asko, Gustatzen, neska. gustatzen. Ondo pasatzeko. Eskerrik asko, Ai, bai. esker. Bueno, azkeneko galdera egiteko momentua iritsi da. Bai, beti egiten dugun galdera berdina, eta da, ze aholku, zuk eman diozu aholku bat, zure 15 urteko ane horri, Vale. baina hori bizitzan, orokorrean, ze Vale. aholku emango zenioken 15 urteko ane horri. Boa, ze on galderia. Eskerrik asko. Esango nion, ametzak aldiala egisak bihurtu eta ez dala mitua edo ez dala ametzen hori benetan dala eta eukitzeko pilua ametz, pilua proiektu eta ez lagatzeko inoiz zapaltzen horrek ametzak. Ze askotan pasatzen da, bueno, niri pasauzat 15 urteko anei pasauzakon, pentsatzia joko zala leku batzuta edo eukitzea amets batzuk, gero momentuan esan zienak ziala beteko, eta gaur egun asko bete dianak, eta uste detela beteko diala eta betetzen dabiz. Orduan esango nion jarraitzeko horrekin ametzakin eta ilusioak eukitzen, ze niko hain dio 22 urteko anek badaka ilusio asko, eta
eta amets asko betetzeko, eta uste dut beteko diala ere. Bai. Ba, oso ondo. Oso politia. Ze polita. Ziur nago, 10 urteko anek flipatuko zula zure 22 urteko anekin. Ba, seguru noi. Bai. Bakizu zein den gaurko nere ametsa, hemendik aurrera olatz. Zein. Mi luzera joatea. Etorri, invitauta sozten nahi zuenian, eta etorri. Nian egon nahi zain. Ikusiko gara. Oso ondo, ba, ikusiko gara. Bueno, ba, podcasta gaurkoa amaitu da, espero dugu gure gonbiatua asko gustatu izana. Eta hemendik aurrera sare guztietan ikusiko gaitu zuen, nun dago podcasta ikusgai. Ba, guau, eta primeran plataformetan. Eta Instagramen zatitxo bereziak jartzen ditugu. Bai, ez daukat Instagramik, no? Egingo duzu. Eta gu hemen egongo gara, datorren astera arte. Aio! Irabazi arte